想那一个天气哟，数码真神的那个地，米里达瑞达当波瑞诺查，恩苏真西本阿罗地。Zer gertatu zen jakin dezagun Donostiaren ahotik Donostiaren ahotik. Entzun alduk azken aldiontan, troba militarak etortzeko adirela? Frantxe zago kemendik botan nahi dituztelako. Gazte izan bezala hemen ere? Babai, iritek eradun, dituzuzko gerra hori onaino ere aliatzea. Nire nagusi jauna, eta etxeko etxea morriak utxita. Zaintzeko, ez dakiz zer gertatzen da. Baina, zer zer gladia bai. Bai, horren gazetan ikusitetea. Egun batzuetan bintzat. Zer gertatzen da ikusi artea. Badakigu, fantzioak, ies hilten ari badia, zer zer den gaitik izango da. Bai, gure baserrian geldituko gaitu. Eta gebre etxea zainduko dinago, hori dugu. Bai, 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 hori duzu horrela egitea. Bai, bai. Gure hori gilituko gaitu. Hemen dizkineko, lamaria eta familia dena. Bai, bai, dena. Ez altzaigo ez altxarri gertatuko. Ez, ez genuke nahi. Uno, hombre zan. Bai, berdin. Bai, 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 bai. Ni baloa, abiatu dekortzen direnean, ernaute arrabatuko gara. Zerra, edo zei, gabitzen nahi ikusten eta ni baloa. Ba, zein zaxate, zu medikoa zea, eten galitu gartzea aliatu ez zaxate. Hori ez da gizalde gozkoa. Baina, zuen eki den Bernardo Kastebete, da, iesintzula iritikan eta ez dakik urrakun direz. Gainera, guzti bila geha, eta errespetatuko gaituzte. Ba, ba, elasiko gaitzen, baina gaztutzen gertatuten berri karakio du. Zibilak, ondasunak eta etxeak errespetako dituzte. Eta guri, eta edo, guri, erritarek gaza jago dut esan hori. Eta hori, guri gerra, guri, erritu dut ezan egin goa, guri gaza nahi dituzte, bale? Hori da, horreta desate la frantzesen kontra. Zeren gabe madarikatu batzu dira, balakatik garaia, hirurtatik iesi egiteko. Kondara gata. Baina, nire gero txaino fuata, zera bat ingo ez. Vale, hau dut, eh? Jakin aluzu egerria. Hortura zetago kontura, agean egun bat egin, hamen sartuko zet direla aliatuak, eta nik ez dakiak nola jokatu, nik ez dakiak zer egin. Egoaztea eta alaba gerritu ditu orduri, etxean, bai, oso kezkatuta eta astoratuta, eta nola jokatu ez dakitara. Baina nik emendian ere lantokia, eta emendian ere lana, eta emendian ere familia, eta etxakiak nola joan, etxakiak. Zua zein behar dezuen? Ez da, gure, hola! Ezek, erraza asmatzia! Portu aldia, mugimenta aldia zeo! Aldo enak, otzide bat hartuta aldeitetik emendik! Ez da, gu bezalako arrotea bakarrik edituko bera! Ez da, azkenioko, batzoko dira! Ez zain eskorra izan gizona, guri zeingo digute bat! Gerra ondan ez dekuetzak arte eta ez parte. Eta gaina agintariek esan dikute lasei egoteko inorez dikulak alderik egingo. Inorez dikuen zere egingo. Betxu,
nire nagusiak balazpana alde egin du. Maria Tandresa eta Joseta Bio geldituko gara etxia zaintzeko. Eta jakina, zailatuko gara zaintzen. Gainera, nagusiak itxegin beharuan arekin itxegin modu eta horrian sartzen gara guri ez digute ezer egingo. Zorri hori egiten zaitu? Bai, eta sinisten dut zielo. Bai, hau da hori egin jaten azaten duzuna. Bai, zuen nao. Bai, hau da eta egin jaten, bueno, a ver, bakutxak, bene, etxera zaitu nintzala eta, a ver, bezea da zaitu nintzatzen. Hori bai. Bale, ondo zaitu. Bai. Liburutan aterako
Gertakari ez idatziaren horren beste errelato egia beti irabazleen eraikitzen dutelako. Ez dugu eskenik,